Zan bileri izan berriak eula, osasun saileko arduradunekin. Ostiletik onuz 2000 proba ingurune hondie, eta zan behin-behineko datu bezala, 57 positibo ditugula, baina positibo gehiago atako diela. Printzipioz adintarte guztiei eragiten diola, baina bereziki eskatzen gaituna da 50 urtetik gorako artean 4 positibo gaudela, eta horien artean ez 2 sintomakin eta ja gaixo gaudela. Bai, ezan ostiralin ja fokun berri izan genunin, ja osasun saileko arduradunekin, udaltzaingukin, ostalarirekin bilerak izan genitula, eta berehala hartu ditu neurriek ez mantenduko ditugula. Horien artean ezan adinekun babesan inguruen, ez eguneko zentrue itxita daola, adinekuen zentruen ere bisitak bertan bera utzi die, Alde Zaharreko tabernak ere itxita daude, eta udal zerbitzuk ere bertan bera mantenduko ditugu. Eta esan neurri hauek holaxe segiko dela fokuen dimentsio real bat ezagutzen den bitartean. Mezue da egoera komplikatu baten aurren gaudela, oso kezkaute gaudela, eta horregatik ez deiten dio jendiek etorra diela PCR probak egitea, baita ere positibo bat egon baldin bada inguruneko pertsonak ere etorri daitezela, eta bereziki kezkauta gaude baita ere adineko kolektiboen inguruen, orduan adineko eskatzen diogu ez, ahalik eta prebentzio neurri zorrotzenak hartu ditzatela, eta danok ditugu ez da gure ingurun adinekoek, eta bestu ditzagun, danok hartu ditzazkun prebentzio neurriek, maskarillak ere erabili ditzazkegun, eta baita ere ez, jendartiek, lagunartiek, bazka familiarrak, ekiditeko dei bat luzatze dugu. Dana helburu bat eta bakarrakin ez, foko hau ahalik eta azkarren itzaltzen laguntzea.